Bai, arrasti on. Entzuten da? Bai, ez da? Ba, hasiera emango dotsuegu 2026ko otsaileko ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntue, 2026ko urtarrilaren 29ko osoko bilkuraren bideoaktaren onespena, hala badagokio. Aprobación si procede de la videoacta de la sesión plenaria del 29 de enero de 2026. Inork zerbait esateko? Ba, onartutzat ematen da. Bigarren puntua, 8442, 2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordearen irizpena, Galdakaoko udaleko talde politikoen diru laguntzen justifikazioak onartzea, expediente 8442, 2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, aprobación de las justificaciones de las subvenciones a grupos políticos municipales. Albertok, Ea Albartetxek, ogasun zinegotziak, emango dauz azalpenak. Eskerrik asko, arrasti on guztioi. Galdakoko udalean ordezkatuta dauden udal talde politikoek 2025eko ekitaldian jasotako esleipenengatik aurkeztutako justifikazioak onartzea proposatzen diogu osoko bilkura honi. Eskerrik asko. Eztabaidara pasatuko gara, osoak, Josu Larria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, ez, ba, bozkatuko dugu. Bai. Bozkatuko dugu, aldeko botoak. Bale. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hirugarren puntue, 1139, 2026 espedientea, Gazteria Kultura, Kirol eta Jaietako Informazio Batzordearen irizpena, kirol arloari dagozkion diru laguntzak emateko oinarri arautzaile espezifikoei hasierako onespena ematea, expediente 1139 dos mil veintiséis, dictamen de la Comisión Informativa de Juventud, Cultura, Deporte y Fiestas para la aprobación con carácter inicial de las bases reguladoras específicas para la concesión de subvenciones correspondientes al área de deportes. Asier Korta Ibarrak, kirol zinegotziak azalpena emango du, eta gero uste dut, alderdi sozialistatik emendakin bat, erregistratuta dagoela, eta eurek irakurriko du hori gero. Eskerrik asko. Arrasti on. Gaur dakargu honetara, udal batzak onar dezan egoki baderietzo, kultura, gazteria eta kirol arloak sustatutako kirol programa garatzen lagunduko duen oinarri arautuak onartzeko proposamena. Oinarri hauen xedea izango litzateke Galdakaon kirol federatua bultzatu, sustatu eta garatzeko helburua duen diru laguntza norgehiagoka araubideen emateko berariazko arauak ezartzea. Bale, eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Guk aurkeztutako emendakina hau da. Proiektuari edo programari lotutako irizpideak izeneko, atalean, proposatzen dugun aldaketa hau da. Bigarren puntuan, finantza ahalegina autofinantzaketaren ehunekoa, gehienez 10 puntu jarri beharrean, gehienez, 8 puntu jartzea. Hirugarren puntuan, kiroldegiko abonatuen ehunekoa, ehuneko hirurogeia baino gehiago, gehienez, 10 puntu jarri beharrean, gehienez 7 puntu jartzea. Laugarren puntuan, immigrazioaren tratamendua, gehienez 2 puntu, jarri beharrean, gehienez 4 puntu jartzea. Bosgarren puntua, dibertsitate funtzionalaren tratamendua, gehienez 3 puntu, jarri beharrean, gehienez, 6 puntu jartzea. Eta gero azalduko dugu zergatia. Hala, ba, eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usain Solorria, Alderdi Sozialista, bai. Azalduko dugu, lehen, irakurritako emendakina. Bueno, emendakin honekin lortu nahi duguna edo gure asmoa zera da. Galdakaoko kirol klubek migratzaileen eta dibertsitate funtzionala duten pertsonen aldeko jarduerak bultza ditzaten sustatzea. Gure ustez edo gure iritziz, kirolak benetako berdintasunaren edo pertsona guztien arteko berdintasuna lortzeko tresna garrantzitsua izan behar du. Gure gizartean edo gure herrian dagoen aniztasuna kontuan hartuz, eta beraz, gure ustez, gaur eztabaidatzen diren oinarriak, balio handiko tresna dira, inklusio hori bultzatzeko edo lortzeko. Labur bilduz, proposatzen duguna da, Galdakaon kirola inklusio tresna gisa erabiltzea eta, horrela, aurrera pausuak ematea edo, bueno, aurrera pausuak inklusioaren arloan emateko helburuarekin, aztertzen ditugu oinarri hauek. Badakigu eta horrela azaldu du gobernu taldeak, gaur aurkeztutako oinarriak, Galdakaoko egungo errealitatea islatzea dutela helburua, eta gure iritzia edo gure proposamena da, aipatutako errealitate hori islatzeaz gain, aukera izatea, Galdakaon nahi dugun kirol eredua marrazteko. Eta beraz, ildo horretan doazen politikak bultzatzeko edo laguntzeko, sustatzeko. Gainera, aste honetan izan dugu adibidea. Adibide hori da, Igor Antonek eta Javier Condek Biberon egindako ekintza, eta precisamente ekintza hori aldarrikatzen duena da inklusioa kirolan. Horregatik, amaituz joateko, adierazi nahi genuena, emendakin horrekin, hau da, kirola eta inklusioa duten lotura edo eduki ahal duten lotura, eta, gobernu taldeak gure proposamen hau kontuan izateko jarrera eskertu nahi dugu amaitzeko. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea? Bai. Galdakako oso modu positiboan baloratzen ditugu zuzenketa honen alderdiak. Adibidez, pertsona diversofuntzional guztien inklusioa modu aktiboan behatzen duten proposamenei puntu gehiago ematea. Eta ulertzen dugu, jakina, finantzaketa autonoma gutxi lor daitekeen helburua dela kirol erakunde gehienentzat. Pero asimismo, queremos reflexionar acerca del sentido de traer en dos puntos el valor que se da al modelo financiero de aquellas asociaciones que más se esfuerzan económicamente de motu propio, con aportaciones de sus socios, de patrocinios, de búsqueda de patrocinios o por su gestión, sacrificando en ocasiones bienes materiales o comodidades en busca de ajustar su presupuesto al máximo. Bajo nuestro criterio, este notable esfuerzo de gestión y que el máximo posible de miembros de los diferentes clubes y asociaciones sean usuarios, además de las instalaciones deportivas municipales, demostrando el compromiso de estas personas hacia el tejido social y deportivo de Galdakao, deberían estar mejor recompensadas que lo que nos trae la enmienda socialista. Obviamente, también valoramos el paso de subvenciones nominativas a concurrencia competitiva, como marca la normativa vigente, pero pensamos que de traer puntos a quienes hacen esfuerzos de gestión y de participación, manteniendo en parte las instalaciones deportivas con sus afiliaciones anuales, es un castigo al que no encontramos justificación. Hori dela eta, abstentzioa bozkatuko dugu. Euskal Herria Bildu. Arrasti on berriro. Lehendabizi, esan, udal gobernuak onartuko duela alderdi sozialistak aurkeztutako zuzenketa, oinarrian proposamenaren zentzuarekin guztiz ados gaudelako. Alderdi sozialistak argudiatutakoak entzunda eta proposatutako puntuaren banaketa berrikusita, bat egiten dugu proposamenean dibertsitate funtzionalaren tratamendua eta immigrazioaren tratamendua hobeto baloratu egon litezkeela irizpidearekin. Hori dela eta alderdi sozialistaren zuzenketa onartzen dugu. Hau horrela, esan behar dut, gaur hona ekartzen ditugun oinarriak iaz hasitako kirol esparruan emandako diru laguntzen eraldaketaren bigarren pausua dela. Iaz eskola kirolari zuzendutako oinarriak onartu genituen eta gaur honetara ekartzen ditugu kirol federatuari dagozkion oinarrien onarpen proposamena. Oraingoa eta iazkoa biak norgehiagoka erregimenean zein dan gure apostua, osea, oraingoan eta iazkoa biak norgehiagoko erregiminean. Oinarri hauek eta honen ostean gaur kultura arlotik proposatuko direnak norgehiagoko araubideko diru laguntzak martxan jartzearen alde egin dugun apostuaren adibideak dira. Zalantza barik, gobernu honek udal laguntzak banatzeko modurik bidezkoena dela uste duelako. Gaur onartzeko ekartzen ditugun oinarri hauen helburua izango litzateke Galdakaon Kirol Federatua bultzatzea, sustatzea eta garatzea. Udalerriko kirol elkarte eta klubak egiten dituzten kirol federatuaren programako jarduerak diruz lagunduz. Aipatzearren hauek izango lirateke berariazko helburuak. Kirol federatua garatzea eta sustatzea Galdakaoko udalerrian, kirol federatura bideratutako teknikarien prestakuntza sustatzea, kirola herritarrengana hurbiltzea, kirola anitzeko jarduera bultzatzeko eta etorkizuneko ohitura osasungarriak sortzeko, kirolaren bidez euskararen erabilera sustatzea, kirol ekimen inklusiboak sustatzea eta bertako kirolak sustatzea. Oinarrietan argi uzten den modura, entitate onuraduna kirol federatua egiten duten Galdakaoko kirol elkarte eta klubak izango dira, eta zehazki kirol federatua egiteko taldeen antolaketa sustatzen duten programak. Aldiz, ez dira diruz lagunduko, <clears throat> aldundiaren eskola kiroleko programaren barruan haurrei eta gazteei zuzendutako kirol jarduerak sustatzen dituzten programak, beste administrazio publiko batzuen berariazko diru laguntza deialdien xede diren programak, eta kirol eraikinak eta instalazioak eraberritzeko edo mantentzeko obrak. Oinarrietan ezartzen den bezala, laguntza emateko irizpideak bi ataletan baloratuko dira. Erakundeari lotutako irizpideak batetik eta proiektuari edo programari lotutako irizpidea bestetik. Gehienez, erakunde bakoitzak 275 puntu lortu ahal ditu gehienez. Erakundeari lotutako irizpideak, hor gehienez 160 puntu banatzen dira, hurrengoak dira, ibilbidearen urteak, gehienez 5 puntu, zuzendaritza batzordearen bataz besteko adina gehienez 5 puntu, lagatako lokala eta edo propioa izatea gehienez 3 puntu, fitxa federatua dituzten kirolariak gehienez 120 puntu, bertako kiroletako fitxa federatua gehienez 75 puntu, kontratua duten langileak, plantilla gehi talde teknikoa gehienez 25 puntu, kalitatea eta berrikuntza gehienez 5 puntu. Eta gero proiektuari edo programari lotutako irizpideak gehienez 105 puntu, proiektuaren kalitate teknikoa eta koherentzia gehienez 5 puntu, finantza ahalegina, autofinantzaketa eta ehunekoa gehienez 8 puntu, kiroldegiko abonatuen ehunekoa gehienez 7 puntu, immigrazioaren tratamendua gehienez 4 puntu, dibertsitate funtzionalaren tratamendua gehienez 6 puntu, genero ikuspegia gehienez 15 puntu, hizkuntza normalizazioa gehienez 15 puntu, eta lehiaketa estatala gehienez 45 puntu. Eta hori da dana. Bigarren txandara pasako Juan Larria, Alderdi Sozialista. Ba, eskerrik asko. Pixka bat, EAJk aipatutakoa erantzuteko. Ez dugu lehen esandakoa berriro errepikatuko, baina bai, errepikatu nahi dugu guretzat, kirolari buruz hitz egiten dugunean, inklusioa, berdintasuna eta horrelako balioak erdigunean jartzea oso garrantzitsua da. Eta gure iritziz, esfortzu hori egiten duten entitateak, elkarteak saritzea berri ona da dudarik gabe. Badakigu, eta hori horrela da, atal batzuetan puntuak gehitzeko beste batzuetatik, kendu behar direla, baina, orokorrean, gure iritzia da, berdintasunaren, justiziaren edo inklusioaren, ikuspegitik, aldaketa hauek, onuragarriak direla Galdakaoko kirol elkarteentzat eta Galdakaoko, kirol ereduarentzat. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Ez, ba,. Bozkatuko dugu eta emendakina hori txertatuta aldaketetan. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Auzoan Zure Herria alde, PS alde, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde. Hortaz, proposamena onartzen da. Hurrengo puntua, laugarrena, 1135/2026 espedientea. Gazteria, kultura, kirol eta jaietako informazio batzordearen irizpena, kultura arloko diru laguntzak emateko oinarri arautzaile espezifikoei hasierako onespena ematea. Expediente 1135/2026, dictamen de la Comisión Informativa de Juventud, Cultura, Deporte y Fiestas para la aprobación con carácter inicial de las bases reguladoras específicas para la concesión de subvenciones correspondientes al área de cultura. Beraz, Edurne Espila Etxebarria kultur zinegotziak azalpenak emango dauz. Bale, eskerrik asko. Gaur dakarguna da auzoetan kultur ekitaldiak antolatzeko diru laguntza deialdiaren oinarriak. Horiek dakartzagu, onartu daitezen hala badagokio. Diru laguntza hauetan onuradunak izango lirateke elkarte, kultur edo auzo elkarteak, beren estatutuetako helburuen artean auzo jakin baten barruan jarduerak antolatzea jasota dutenak. Banatzeko modua edo esan dugu izango dela, norgehiagoka, honek esan nahi du, deialdi honetara aurkezten diren elkarte guztiek aukera izango dutela 150 puntu lortzeko bakoitzak. Irizpide objektibo batzuen arabera baloratuko da proiektu bakoitza eta hala banatuko dira, puntu horiek. Kontuan hartuko diren irizpideak izango dira. Urtean zehar, zenbat kultur programa, eramaten duten aurrera, programa horietako bakoitzean zenbat jarduera dauden programatuta, auzoaren kokapena erdigunearekiko, urrunen daudenak, puntu gehiago lortzeko aukera izango dute. Elkarteak aurkeztutako aurrekontua baita ere, ezta? Zenbat ehuneko daukaten eskatzen duten eta zenbat daukaten, autofinantziatuta. Baloratuko da baita auzo bakoitzeko biztanle kopurua, elkartearen antzinekotasuna eta generoaren arteko berdintasuna lantzea. Kasu honetan baloratuko dira hiru alderdi. Alde batetik, elkartearen izaeraren barruan, zelako ordezkaritza parekidea dagoen zuzendaritza batzordeetan. Beste alde batetik baita ere baloratuko da genero ikuspegia programan txertatuta egotea, eta baita ere indarkeria matxistaren aurkako protokoloa, izatea. Beste irizpide bat euskararen normalkuntza izango da, eta hemen, baloratuko da, elkarteak berak euskararen erabilera normalizatzeko plan bat, izatea edo plan batean sartuta izatea Galdakaoko udaleko euskara arloarekin lankidetzan. Baita ere baloratuko da euskara hutsean garatuko diren, jarduerak. Eta azken, puntu bezala edo baloratuko da, interes berezia, programazio horren interes berezia. Eta hemen barruan, sartuko dugu ze lekua daukan, kulturartekotasunak edo kultur aniztasunak, inklusioa, ingurumena, aurreko urteetan esperientzia izatea holako antzeko programak, bideratzen edo, eta baita ere adin talde desberdinei, zuzendutako proposamenak jasota egotea programazioaren barruan. Eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, ez? Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu. Bai. Orain arte, modu nominatiboan edo elkarteari zuzenean ematen zitzaien diru laguntza, hainbat auzo elkarte eta kultur elkarteri, ezta? Euren auzoetan kultur programazioak, garatu ditzaten. Gaur onartuko ditugun oinarri hauen bidez prozedura berritu egingo da. Interesa duten elkarteak programak aukeratuko dituzte eta aurretik esan dugun bezala, irizpide objektibo batzuen arabera puntuak lortu eta horren arabera emango zaie diru laguntza. Uste dugu prozedura hau bidezkoagoa dela, subentzioen legeak ere prozedura hau hobesten du eta gobernu honen konpromisoa da, izan da, eta izango da, era progresiboan ahal diren diru laguntza guztiak prozedura honen bidez banatzea. Asierrek esan duenez, aurretik hainbat arlotan egin da lan hau, berdintasun arloko diru laguntza, berdintasun arloak, gizarte zerbitzuek, jaiak, kirolak hasi dira euren prozesuan eta diru laguntzak progresiboki norgehiagoka ematen. Kultura arloan hau da ematen dugun lehen pausoa, auzoetan kultur ekintzak antolatzeko emango diren diru laguntza hauekin, baina bide honetan jarraitu nahi dugu, arlotik ematen ditugun gainontzeko diru laguntzekin. Aipatu beharra dago, kasu honetan, diru laguntza hauei dagokionez, herriko auzo elkarte guztiak gonbidatu zirela bilera batera, azaltzeko diru laguntza hauen nondik norako guztiak, ia gehienak etorri ziren, eta eskertu nahi dugu, elkarte hauek modu bolondresean egiten duten lan handia, ezta? Orain, batzuentzat zabalduko da bide bat, bertan esan zuten, ez zutela ordura arte ezer antolatu, baina hemen ikusten zutela aukera bat zabaltzen zela. Eta, ez da bide bakarra, baina uste dugu, badala, diru laguntza hauek, badirela, bide bat kultura auzoetara helarazteko. Bide garrantzitsua, eta espero dezagun, oparoa izatea baita ere. Eta bukatu nahi nuke, aipatuz, gobernu honentzat garrantzitsuak diren zeharkako gaiak lantzeko aukera ere ematen digutelako diru laguntza hauek, ezta? Aipatu dut, bai, hizkuntza normalkuntza, feminismoa, kulturartekotasuna, inklusioa, ingurumena, uste dugu hauek sustatzea eta hauek normalizatzea, denon ardura dela, ezta? Gai hauetan lortu ditzakegun lorpenak denon eskutik etorriko direlako edo ez dira etorriko. Bigarren txanda, ez da beharrezkoa dan, osoak, Euskal Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea. Bozkatuko dugu. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Kontrako botoak? Abstentzioa? Vale. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, Alderdi Sozialista abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz proposamena onartzen da. Hurrengoa, bosgarrena, 747/2026 espedientea, Ogasun eta Barne erregimeneko informazio batzordearen irizpena, G izenburuan, seigarren ordenantza fiskalean antzemandako akats materiala zuzentzea. Expediente 747/2026, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior, rectificación de error material detectado en la ordenanza fiscal número 6 del título del epígrafe G. Orduan, Alberto Albertetxek azalpen txiki bat emango esku. Bai. Pasadan abenduan onartutako ordenantzatan, akatz material bat antzeman da seigarren ordenantzan G epigraferen izenburuan. Izan ere, servicios del cementerio municipal dioen lekuan, servicio recogida de basuras esan beharko luke. Akatz hori zuzentzea proposatzen da. Eskerrik asko. Bale. Eztabaida auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, bozkatuko dugu. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Danok alde, hortaz, proposamena onartzen da. Bai. Bai. Hurrengo puntua, seigarrena, Eusko Alderdi Jeltzalea udal taldearen mozioa, gardentasuna atarian aplikazio berri bat sortzeari buruzkoa, moción del Grupo Municipal EAJ-PNV sobre la creación de un nuevo aplicativo en el portal de transparencia. Orduan, zuk lehioko zu? Bai. Laburpen txiki bat egiten saiatuko naz. Ez dute leiduko mozio guztie. Galdakoko udalak urrats positibo bat eman zuen 2024ko ekainean gardentasun atari berria estrenatuz. Intuitiboagoa eta atseginagoa izateko diseinatua. Kultura demokratiko horretan sakontzeko ordea tresnari erabilgarritasun praktikoa eman behar zaio. Udalbatzan hartutako konpromisoen jarraipena eitea. Beraz, gure eskaera hau da. Lehenengoa, Galdakoko udalaren osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio udalaren gardentasun atariaren barruan aplikazio edo bilatzaile espezifiko bat sortu eta ezar dezala osoko bilkuren erabakien eta konpromisoen jarraipena egiteko. 2024an eguneratutako azpiegitura teknikoa aprobetxatuz. Bigarrena, tresna horrek aukera eman behar die herritarrei eta talde politikoei honako informazio hau modu egituratuan eta euskaragarrian ikusteko. Onartutako mozioak aho batez zein gehiengoz, onartutako zuzenketak eta gobernu itunak, aurrekontuetan edo arau proiektuetan sartuak proposamena egin duen taldea zehaztuz. Horrez gain, onartutako mozio edo zuzenketa bakoitzaren gauzatze egoera ezarriko da. Bertan, egoeraren adierazle bat egongo da, gauzatuta, tramitazio teknikoan edo aurrekontukoan, eta pendientea edo hasi gabea, atzerapen edo ez betetze kasuetarako justifikazio memoria labur batekin. Hirugarrena, osoko bilkurak eskatzen du plataforma hori datu irekiak open data irizpideen arabera diseina dadila. Informazioa formatu berrerabilgarrietan deskargatu ahal izateko eta hala kontuak ematea eta kanpo fiskalizazioa errazteko. Sistemak udal alor arduraduna eta lortutako mugarriak zehaztu beharko ditu eta osoko bilkuraren aginduak ahalik eta ondoen betetzeko barneko kudeaketa tresna ere bilakatuko da. Azkenik, laugarrena, gobernu taldeak konpromisoa hartzen du dagokion informazio batzordean txosten tekniko bat aurkezteko modulu berri honen bideragarritasunari eta inplementazio egutegiari buruz udalaren web atarian. Bale, Eusko Alderdi Jeltzalearen emendakina, osea, barkatu, mozioa irakurrita, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Eskerrik asko eta arratsalde on berriro. Bueno, nosotros la valoración que hacemos de esta propuesta, de esta moción, es positiva porque entendemos que hace frente a tres objetivos que son positivos. Por un lado, todos ellos con relación al desarrollo de los acuerdos plenarios que aquí se aprueban, ¿no? Decía, bueno, esos tres objetivos. Por un lado, transparencia hacia la ciudadanía, es decir, que la ciudadanía sepa las características de los acuerdos que se toman en pleno y el recorrido que tienen o no esos acuerdos, nos parece positivo. En segundo lugar, porque facilita el seguimiento de la oposición, es decir, que si la oposición pone encima de la mesa alguna propuesta y esa propuesta suscita el acuerdo de la mayoría del pleno y se aprueba, pues que la oposición tenga herramientas también para hacer seguimiento del desarrollo de esos acuerdos plenarios. Y en tercer lugar, porque también es una forma de incentivar o estimular al gobierno a que se tome en serio o cumpla con los acuerdos que se toman en los plenos, porque hay una herramienta para que tanto la oposición como la ciudadanía en general pueda hacer el seguimiento de lo que se hace y de lo que no. En definitiva, todo ello sobre la base de que todos, y especialmente el gobierno, porque al final es quien tiene la responsabilidad de implementar las acciones, pues se tome en serio o se responsabilice de lo que supone un acuerdo plenario y que en los plenos pues está representada la ciudadanía de Galdácano y lo que sale aprobado por un pleno pues tiene una importancia, no es algo puramente estético o una declaración de intenciones, es un compromiso que se adquiere. Ya hemos hablado en otras ocasiones, y no vamos a volver a ese debate, sobre determinadas cosas, propuestas que la oposición plantea, que el gobierno aprueba y que no se implementan, como digo, no vamos a volver otra vez. a reiniciar ese debate, pero bueno, lo hemos tenido hace poco con las enmiendas en diferentes debates presupuestarios. Hay una moción aprobada hace no sé cuánto tiempo, en este caso el Partido Nacionalista, sobre crear zonas de bajas emisiones en entornos escolares, que no sabemos cuál es el recorrido que tiene o que no. El año pasado, hace más o menos un año, hace 11 meses, porque fue en marzo del año pasado, se aprobó una moción para que se elaborase en Galdácano una moción, una ordenanza, perdón, de bienestar animal, y ni nosotros ni la ciudadanía sabemos qué desarrollo tiene ese, o qué recorrido está teniendo ahora mismo esa moción. Entonces sí que nos parece interesante que existan herramientas para que ese seguimiento se pueda realizar. Es verdad que tenemos un poco la sensación de que últimamente el equipo de gobierno ha tomado la decisión de, para no tener que asumir las consecuencias de los compromisos plenarios que adquiere, pues directamente ha cambiado un poco esa dinámica y ahora pues directamente vota en contra de las mociones que presentamos, como así fue cuando pedimos un compromiso con avanzar en el desarrollo de las obras en el Parque Máximo Moreno, con realizar un inventario de locales. Entonces sí que nos da pena que en lugar de fortalecerse el compromiso de los acuerdos que se adquieren en el Pleno, pues el Gobierno haya tomado la decisión de intentar esquivar la posibilidad de comprometerse con las propuestas que la oposición plantea en los plenos. Entonces, bueno, en definitiva, que no vemos motivos para no aprobar esta moción, y si no se aprueba en su totalidad todos los puntos que se plantean, pues estamos seguros de que hay margen para que se pueda reconducir de alguna manera para que la filosofía o el objetivo de la moción se puedan llevar a cabo de alguna manera. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Gardentasunari buruzko udal ordenantzak, aho batez onartu denak, udal hau behartzen du informazioa modu aktibo eta argian herritarren eskura jartzera. Eta arreta jarri behar du kontuak ematean eta herritarrek informazioa jasotzeko duten eskubidean. Arazoa da, osoko bilkuretako aktak argitaratzen diren arren, herritar batentzat oso zaila dela aurrekontuetan onartutako zuzenketa bat edo onartutako mozio bat benetan gauzatu den arakatzea. Lo que EAJ-PNV solicitamos con esta moción son tres cosas, básicamente. La creación de un visualizador de acuerdos, y para ello instamos al equipo de gobierno a implementar, al menos en el portal, un aplicativo o buscador específico que permita filtrar los acuerdos plenarios por estado. Por ejemplo, pendiente, en ejecución o finalizado. Un aplicativo, por cierto, que en la plataforma Erabaki funciona o ha funcionado también con los presupuestos participativos, y quiero decir que está implementado de alguna manera. Bigarrena, dos, además que el sistema detalle no solo los acuerdos del equipo de gobierno, sino específicamente las enmiendas y mociones de los grupos de la oposición que hayan sido aceptadas. Y, por último, sería muy importante establecer un cronograma de implementación, esto es, solicitar que el departamento técnico presente o un informe de viabilidad y plazos de tiempo determinados para su ejecución, o al menos se informe de los avances de la implantación en la comisión informativa correspondiente, por ejemplo, es un ejemplo, cada 3 meses. Bilboko udala adibide gisa jarri izanari dagokionez, beste ezer baino gehiago da lortu nahi den erreferente edo eredu gisa. 2017 eta 2022 artean tresna horrek, Bilbokoa dinot, aukera eman zuen osoko bilkurako 175 konpromiso erregistratu eta egiaztatzeko. Eta Bilboko kudeaketa bolumena duen hiri batek akordio bakoitza monitoriza badezake, uste dugu Galdakorentzat askoz erronka tekniko txikiagoa eta erabilgarriagoa dela. Este equipo de gobierno puede decir o puede alegar que crear una herramienta nueva es caro o complejo. Responderle desde AJPNV que Galdakao ya renovó su portal de transparencia en junio de 2024 y lo que se solicita no es una web nueva, sino un módulo de visualización, un aplicativo, por así llamarlo, sobre la base actual existente. Centralizar las mociones, enmiendas y acuerdos plenarios en un aplicativo de seguimiento reduce además la carga de trabajo futura, ya que evita que la oposición y la ciudadanía tengan que registrar constantes solicitudes de información para saber cómo va un proyecto. El sistema que proponemos debería permitir también descargar los acuerdos. Esto permitiría que colectivos sociales y asociaciones de vecinos y vecinas de Galdakao puedan hacer su propio análisis sin depender de que el ayuntamiento les dé la información masticada y así aumentar los niveles de rendición de cuentas. El portal actual de Galdakao es mayoritariamente administrativo, normas, sueldos, presupuestos. Lo que pedimos es una herramienta sencilla para conectar una votación en el pleno con una realidad en la calle. Eskerrik asko. Fernando, entra si quieres, Bai, bai. Hola. Euskal Herria Bildu. Bale, arratsaldeon guztioi. Hasiera batean gardentasuna kontuak ematea eta herritarren parte hartzea indartzeko helburuarekin bat gatozela adierazi nahi dugu. Izan ere, hainbat jarduerarekin hori egiten ari gara, eta berrienak dira gardentasun ordenantza onartzea eta 2024ko udal gardentasunaren atari berria abian jartzea. Gardentasunean urrats asko eman ditugu, horregatik datu batzuk aipatuko ditut. 2019an gobernura iritsi ginenean, gardentasunaren azterketak Dintra adierazleen arabera maila baxua eman zuen, 10tik 3 konkretuki. Udal informazioaren argitalpenean, antolaketan eta eskuragarritasunean gabeziak zeuden, eta ez zen erraza kontsultak egitea. 2019az geroztik etengabe eta pixkanaka, lan egin da 2024ko hasierako datuekin gardentasun maila gora egin du. Dintra datuen arabera, 10tik ia 6ra arte. Gaur gardentasun atari osatuagoa, eskuragarriagoa, esan duen bezala, Ainhoak, intuitiboagoa eta visualagoa dugu, aurrekontuei eta ondareari, kontratuei, diru laguntzei eta hitzarmenei, udal araudiari, udal antolamenduari eta parte hartzeari buruzko datu argiekin. Maiz egiten diren galderak eta azalpen errazak ere jasotzen ditu, herritarrei argitaratutako datuak ulertzen laguntzeko. Badakigu, arlo honetan beti dagoela hobetzeko tartea, prozesu baten aurrean gaudelako, ez azken etapa baten aurrean. Egiten ari garen aurrerapenen jarraipena egin beharreko urteko memorietan jasotzen da. Une honetan 2024koa. Bertan, gure ordenantzaren arabera bete behar diren adierazle guztiak agertzen dira. Zehazki, 48 adierazle dira, 33 eguneratuta daude, 11 adierazle eguneratzen ari dira eta 4tan ez dago horri buruzko daturik. 2025koa martxoa amaitu baino lehen egongo da prest. Uste dugu EAJ P N V-ren mozioan aurkezten den proposamenak formulatuta dagoen bezala hausnarketa sakonagoa eskatzen duela edozein inplementazio konpromiso hartu aurretik. Zergatik esaten dugu hau? Hona hemen arrazoi batzuk. Lehenik eta behin ez dugu berez konplexuak diren administrazioen prozesuen sinplifikazioan erori nahi. Akordioen jarraipena ez da soilik kontu teknologikoa. Arloen aurrekontu baliabideen eta giza baliabideen arteko barne koordinazioa eskatzen du aldizkako eguneratze zorrotzak egiten direla bermatzeko. Bigarrena, aurkeztutako mozioan Bilboko udalaren eredua aipatzen da. Hala ere, Bilbok honako hauek ditu, baina dimentsio handiko administrazio egitura eta giza baliabide teknologiko eta ekonomiko nabarmen handiagoak. Uste dugu gure udalaren dimentsioari egokitutako irtenbide realistak aplikatu behar ditugula. Horri dagokionez, aipatu nahi dugu Bilboko jarraipen ereduaren dokumentua zaila dela webgunean aurkitzea, oso zaila, eta beraz Bilboko edozein pertsonak ez duela lortzen aurkeztutako mozioen jarraipena egitea. Ez da aurkeztu nahi den bezain argia, eta informaziorako irisgarritasuna azkar eta erraz garrantzitsua da edozein prozesu gardenean. Mozio honen aurrean dugun harridura ere azpimarratu nahi dugu. Kontuan hartuta ez zela ekarpenik egin herritarren eta alkatetzaren arteko batzordean, ezta alegazio aldian ere. Ez dugu argi, ezta ere, zuen benetako asmoa hobekuntzak etengabe ezartzen ari garenean. Nahiz eta gero jendaurrean egiten dituzuen komunikazioetan sorpresak eta desitxuratzeak aurkitzen ditugu. Beraz, edozein neurri berri ezartzea itsu-itsuan onartu aurretik gure egungo egoeraren azterketa sakona egin behar dugu eta hortik abiatuta kontuak emateko urrats berriak bultzatu egungo lege eskakizunetatik harago. Azken batean, Galdakaoko udala administrazio gardena, zorrotza, errealista eta jasangarria izaten jarraitzeko lanean jarraitzen dugu eta jarraituko dugu. Momentuz ezer gehiago. Bale, bigarren txanda, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, bai. Eskerrik asko. Bueno, por nuestra parte podemos estar de acuerdo con algunas cuestiones que se han planteado desde el equipo de gobierno, pero en líneas generales nos creemos que eso no da respuesta a lo que se plantea en la moción. No ponemos en duda que en materia de transparencia se haya trabajado, se hayan hecho avances, cosas que nos puedan desde la oposición gustar más o gustar menos, y cosas que sí, indicadores, información en el portal de transparencia, eso no lo ponemos en duda, las bondades del trabajo que se haya hecho hasta ahora, pero sí que nos da la sensación que, bueno, que dicho con respeto, os habéis ido un poco por la tangente a la hora de valorar realmente lo que aquí se está discutiendo, ¿no? Una reflexión profunda, bueno, nosotros no creemos que esto requiera una reflexión profunda, porque al final a veces eso de las reflexiones es un poco, como decía un compañero mío, la parálisis por el análisis, y es más una cuestión de voluntad política que de reflexión o de estudios, porque entre todo o nada hay un amplio rango de posibilidades hacia los que se puede caminar. Por ejemplo, se ha puesto el ejemplo, para bien o para mal, del Ayuntamiento de Bilbao. El Ayuntamiento de Bilbao tiene esa información disponible, la forma en la que está disponible esa información, pues, se podrá mejorar, pero ahí está. ¿Es el modelo ideal de publicar la información? Pues habrá opiniones que aquí se han dicho que expondrán que no, pero está esa información. Entonces, mejor que no tener disponible esa información es que esté disponible y ya se podrá ir trabajando en cómo mejorar la forma en la que se puede acceder o presentar esa información. Es decir, del objetivo final o del objetivo ideal a lo que se puede ir trabajando poco a poco, pues hay margen, puede haber flexibilidad en los plazos en los que avanzar, en las funcionalidades con las que desarrollar la herramienta, sobre todo porque nosotros entendemos que hay un espejo en el que mirarse o una referencia, que es el seguimiento que se hacía en su día de los proyectos que salen de los presupuestos participativos, de lo que hay en Auzotik, es decir, hay como una especie de plantilla o una referencia que se puede trasladar a esta cuestión que se está planteando ahora, el seguimiento de los acuerdos plenarios. Entonces, no vemos realmente la necesidad de hacer esos estudios tan amplios o de que técnicamente tenga dificultades, incluso de manera provisional, si realmente queremos dar prioridad a la transparencia, a la rendición de cuentas y a informar a la ciudadanía y a los grupos de la oposición, como medida provisional se puede plantear un informe en PDF o en Excel como manera provisional. Es decir, si se quiere, si hay voluntad política de realmente poner a disposición de la ciudadanía esa capacidad de hacer seguimiento de los acuerdos plenarios, se pueden buscar muchas soluciones. Nosotros entendemos que no es una cuestión ni de estudio ni de recursos, sino simplemente de voluntad política. Y más aún en un municipio y un ayuntamiento como Galdakao, que muchas veces se vanagloria de ser una smart city y de la modernización y la digitalización que está llevando a cabo, pues hombre, que no tengamos la capacidad de tener una herramienta en la que decir un poco cómo se está avanzando o no en los acuerdos plenarios que aquí se adoptan, nos parece que, bueno, que es un argumento débil. Y insisto, es importante y hay que poner en valor los acuerdos que se toman en los plenos y el seguimiento que se hace de ellos. A veces nos da la sensación, desde el Grupo Socialista, que este equipo de gobierno presta más atención a lo que la oposición, el Partido Socialista o el partido que sea, podamos decir en las redes sociales o en los medios de comunicación que a lo que decimos y aprobamos en los plenos. Y nos parece que las prioridades deberían invertirse y habría que poner más el foco en lo que se dice y en lo que se acuerda en los plenos que fuera de ellos. Entonces, podemos entender que todo lo que se pide en la moción no se puede hacer, pero entendemos que hay margen, hay flexibilidad para ir avanzando y que el hecho de no avanzar es una cuestión pura y exclusivamente de voluntad política. Y la siguiente pregunta es, ¿por qué el equipo de gobierno no tiene la voluntad política de ser más claro y más transparente con relación a la forma en la que se implementan y se desarrollan los acuerdos plenarios. Y la respuesta para nosotros es evidente, que es pues que no debe estar muy satisfecho del grado en el que se implementan los compromisos que el equipo de gobierno adquiere en el Pleno. Y podemos volver a mencionar el tema de la ordenanza de bajas emisiones, la moción para desarrollar una ordenanza de bienestar animal o cuestiones que se aprueban en los debates presupuestarios. Entonces, bueno, creemos que es una mala señal por parte del equipo de gobierno. Mencionábamos en la primera intervención que hemos pasado de aceptar mociones y no hacerlas, a ya directamente no aceptarlas, pero luego de alguna manera anunciar acciones muy parecidas a las que no se aceptan en las mociones. Podemos hablar del Parque Máximo Moreno, que es portada del folleto que ha buzoneado el Ayuntamiento cuando se votó en contra de una moción que presentaba el Partido Socialista para adoptar compromisos. Entonces, bueno, nos genera un poco de extrañeza y de sorpresa, escepticismo, la poca seriedad con la que se afronta por parte del Gobierno los debates que se tienen lugar en el Pleno, ya sepa, tanto cuando se vota que sí y no se hace, como cuando se vota que no y se quiere hacer creer que lo que pide la oposición ya se hace o ya se va a hacer. Y entonces, ya para acabar, insisto, que se tome más en serio y se preste más atención a lo que la oposición dice en los plenos, en vez de priorizar lo que la oposición decimos en las redes o en los medios de comunicación. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai, eskerrik asko, alkate. Vale. Yo responderle a Maite Arandia que, sinceramente, nos resulta incomprensible el que este equipo de gobierno no apoye esta moción. Sobre todo porque, bueno, me ha parecido entender como que hacía referencia que esta moción tiene unos intereses Bueno, no sé a qué tipo de intereses se refiere Maite Arandia. Yo diré que esta moción la hemos estado intentando acordar, hemos intentado hacer cambios en la moción para que sea más flexible si era demasiado rígida, hemos intentado eliminar párrafos de la moción, lo hemos estado hablando con Maite hasta último momento y se nos ha dicho desde el equipo de gobierno que no. Entonces, si no se aprueba algo así, para por lo menos empezar a andar, me remito a las palabras de Víctor, algo pasa. O sea, algo no interesa a este equipo de gobierno para no establecer ya, con las bases que tenemos en el portal de transparencia, un aplicativo paralelo, además que tampoco tendría unos costes tan exagerados, tampoco hay que hacer tantos estudios, para poder hacer un seguimiento de las enmiendas y de los acuerdos que se adoptan con la oposición. Dicho esto, el pasado 12 de febrero, el equipo de gobierno afirmó en el Correo Español que el 81,4% de las enmiendas de la oposición están en marcha. Y yo les hago la siguiente pregunta. ¿Cómo puede la ciudadanía verificar a día de hoy, de forma independiente, que ese 81,4% de enmiendas que citan están realmente en ejecución? Ante esa cifra, nosotros, EAJ-PNV, le respondemos que muchas de esas enmiendas en proceso, como ustedes les llaman, son meros trámites administrativos que llevan años acumulando polvo y sin ver resultados tangibles en la calle. Desde EAJ-PNV ya hemos manifestado públicamente una pérdida total de confianza en este equipo de gobierno para los presupuestos de 2026, debido a los constantes incumplimientos de acuerdos previos. Y un porcentaje de ejecución no oculta que los proyectos estratégicos siguen bloqueados o avanzan a un ritmo insuficiente para las necesidades de este pueblo. Y aunque este equipo de gobierno cite en los medios de comunicación porcentajes como logros en marcha, la realidad es que infraestructuras urbanas esenciales en Galdácano sufren una preocupante situación de estancamiento, como pueden ser, a modo de ejemplo, el pacto de presupuestos acordado con EAJ-PNV para llevar a cabo la adecuación de las riberas del Ibaizábal, aprovechando las obras de URA, o todos los proyectos de accesibilidad pendientes y todas las inversiones específicas acordadas para sacar a los barrios y zonas periféricas del olvido institucional. Desde EAJ-PNV hemos denunciado públicamente que el equipo de gobierno solo ejecuta una mínima parte de lo acordado. ¿Y ustedes hablan de éxito? No se puede hablar de éxito cuando el malestar por el incumplimiento de acuerdos ha llevado a nuestro grupo a declarar una pérdida total de confianza de cara a los presupuestos de 2026. Si ese 81,4% estuviera realmente avanzado, el PNV no hubiera tenido razones para criticarlo. El PNV ha sido responsable y ha tendido la mano con enmiendas y pactos de gobierno, pero lógicamente no vamos a ser cómplices de un gobierno que incumple constantemente lo acordado. Hemos denunciado formalmente que Galdakao acumula años sin nuevos desarrollos de vivienda protegida y que las ayudas a la emancipación son ineficaces y mientras el Gobierno se pierde en porcentajes para justificar su gestión. Respecto al proyecto de viviendas en Bengoetxe y Urtebieta, ¿por qué no hay un indicador de progreso en el portal de transparencia que evite las acusaciones de ocultismo de la oposición? Se dice públicamente en medios que hay un proyecto de vivienda en Bengoetxe y Urtebieta, pero se admite, y cito textualmente, que aún no se ha dado información. ¿Cómo puede estar algo en proceso si es secreto para esta corporación? Está a la vista que el equipo de gobierno usa propaganda para tapar la parálisis y que Galdakao está perdiendo oportunidades estratégicas por un ejecutivo que rompe reiteradamente los acuerdos presupuestarios. La Casa de las Mujeres es otro ejemplo perfecto de su política. Defienden su gestión basándose en proyectos en marcha, ¿no? Pues decirles que la Casa de las Mujeres lleva 5 años apareciendo en los titulares desde 2021, sin que se haya puesto ni un solo ladrillo, con lo que, por lo que parece, confunden ustedes entre un anuncio y un grado de ejecución real. ¿Un proyecto que lleva 5 años en proceso computa positivamente en las estadísticas de este Gobierno? Porque hoy por hoy no ofrece ningún servicio real a las mujeres de Galdakao. Si consideran que la crítica de la oposición es solo marketing político, como han dicho públicamente, ¿no creen que un aplicativo de transparencia sería la mejor forma de neutralizar esas críticas con hechos objetivos? Esta herramienta que propone EAJ-PNV no es una fiscalización contra el Gobierno, sino una garantía para el ciudadano y la ciudadana, para que sepa que lo que se vota en este salón de plenos tiene un reflejo real en su calle, en su parque y en su vivienda. Por eso queremos que cualquier vecino y vecina entrando en el portal de transparencia del ayuntamiento pueda ver si una enmienda pactada con el PNV o con el PSE está en licitación, en obra o simplemente olvidada en un cajón. Si el Gobierno gasta en propaganda pero dice no tener dinero para una herramienta de control democrático, está admitiendo que prefiere el marketing a la transparencia y al bloquear esta herramienta, el Gobierno de EH Bildu, Auzoak y Usansolo Herria está obstaculizando el trabajo de la oposición, ya que sin datos públicos el Gobierno puede seguir afirmando que todo está en proceso sin que nadie pueda demostrar lo contrario. Tanto es así que si es cierto que cumplen el 81,4%, no deberían tener ningún problema ni tener miedo a esta moción. Este visor será su mejor defensa si trabajan bien y nuestra mejor herramienta de control si no lo hacen. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bueno, no pensaba decir algunas cosas, pero voy a aprovechar la coyuntura. No pensaba decir algunas cosas porque estamos hablando de transparencia. Creo que este Gobierno ha demostrado con creces, y voy a poner algunos ejemplos, ha demostrado con creces el recorrido que se ha hecho desde que se llegó en 2019. Voy a poner un ejemplito muy sencillo, algo elemental, porque poner en marcha la transparencia es poner en marcha un tipo de cultura diferente, un tipo de manera de presentar la información y de ser realmente accesible o ponerla accesible para toda la ciudadanía. Y voy a poner un ejemplito sencillito. Cuando comenzamos en esta andadura, se tardó del orden de cerca de un año, en conseguir los currículos, una cosa bien sencilla, los currículos de la mayoría de los concejales. ¿Por qué? Y concejalas. ¿Por qué? Pues porque no había esa cultura de la transparencia. Y eso, un ejemplo, estoy hablando de un ejemplo bien sencillo, ¿eh? Ya no hablamos de open data, no hablamos de nada de esto, ¿eh? No hablo de nada, sino poner los currículos para que la ciudadanía sepa quiénes estamos aquí, qué es lo que hacemos o hemos hecho y para que tenga una referencia sobre quiénes somos y qué decidimos, ¿no? O qué podemos decidir, porque al final de cuentas vamos a tomar decisiones sobre el dinero de este pueblo. Se ha dicho como que tenemos miedo a que se vean las cosas y demás. No, no tenemos ningún miedo. Lo que estamos haciendo es seguir una hoja de ruta en transparencia y haciendo cambios todos los años. Por ejemplo, voy a nombrar algunos cambios. Por ejemplo, poner todo el tema de dirulaguntza en relación a de dirulaguntzen datu base nazionala con la plataforma de dirulaguntzen datu base nazionala. ¿Para qué? Para que se pueda ver en momento real qué es lo que, qué tipo de, subvenciones tenemos y para que esté al acceso de toda la ciudadanía. Eso es una de las cosas que hemos puesto en marcha. ¿Qué otra cosa vamos a poner en marcha durante este año? Precisamente el que haya una tal donde aparezcan todas las estadísticas de los contratos que se están llevando, que se van a llevar, se van a poner en marcha. ¿Qué otra medida estamos trabajando? ¿En qué otra medida estamos trabajando? Para que se haga más accesible. En un buscador, en concretar un buscador dentro del Ataria, del portal, precisamente para que la búsqueda aún sea más accesible. Se ha dicho esto por parte de EAJ, una cosa que realmente, bueno, pues ya lo voy a contar. Pues claro que hemos estado hablando en el último segundo, y esa no son formas, Ainhoa, no son formas de decir las cosas o de intentar llegar a acuerdos o de concretar, no son formas. Llamar a la 1:30 del mediodía para ver si podemos conseguir acuerdos, no son formas. O sea, las formas son, sí, ayer fue la primera llamada, sí, ayer fue la primera llamada, bai, pero ayer, según la primera llamada, ya lo cuento, evidentemente, quedamos en que a la noche había una segunda llamada y ha llegado hoy a la 1:30. Bai, Ainhoa, hoy a la 1:30. No son maneras de pensar las cosas. Y cuando he dicho que hay que pensar, claro que hay que pensar, porque no es lo mismo poner una tal en esto, en la plataforma, en el portal de transparencia, no es lo mismo que, por ejemplo, poner o hacer un seguimiento de otra manera a través de la plataforma erabaki.galdakao, porque eso es más factible hacerlo en menos tiempo que conseguir establecer una tal dentro del portal de transparencia. Y he dicho que eso pues, nos parece una buena idea, pero nosotros tenemos unos compromisos precisamente para tener que desarrollar, en primer lugar, toda la ordenanza. Y luego, hablando de cosas que se piden, pues sí, haciendo una revisión de de qué ayuntamientos tienen precisamente ese, no el seguimiento total de las enmiendas y de las mociones, pues resulta que haciendo una visualización un poco rápida, dentro de todo el Estado español, pues resulta que hay muy pocos lugares donde realmente se hace un seguimiento. He cogido uno como referencia que supuestamente es bueno, aparte del modelo de Bilbao, y me refiero al de Valladolid. O sea, estamos hablando de ayuntamientos grandes, evidentemente, y me hago referencia porque hay esto, se dice que no incorpora, siendo esto, no incorpora estado de ejecución detallado de las enmiendas después de ser aprobadas, pero sí ofrece claramente qué enmiendas se presentaron, por quién, cuáles fueron aceptadas oficialmente, eso sí ofrece, pero estamos hablando de eso, de ayuntamientos normalmente grandes. Entonces, nosotros, desde luego, tenemos muy claro hacia dónde tenemos que ir. Creo que estamos súper comprometidos y comprometidas con la transparencia y lo venimos demostrando desde que llegamos. Y he dicho antes de extrañeza, incertidumbre, incertidumbre y demás, porque claro, ha hablado EAJ sobre la tergiversación, ha hecho referencias a esto, al documento que se ha buzoneado, donde se dicen medias verdades. Entonces, que cuando estamos hablando de transparencia, no solamente tenemos que prestar atención a los plenos, sino también a lo que dirigimos, o a lo que orientamos, a lo que llevamos a los medios de comunicación, porque eso también es importante y eso es o claro u oscuro, o tergiversador o no. Y entonces me parece, y nos parece, que eso también es importante. Eta bakarrik, eta bukatuko dut, Amaitu, mesedez. Bai, sin más, bueno, sin más. Esaldi bat, sin más, etengabeko hobekuntza dugun inplikazio argia da, Gardentasunean aurrera egiten jarraitzea datuekin, lanarekin eta erantzukizunarekin. Eta horrexegatik esango dugu ezetz. Bale, eztabaida amaituta, bozkatzea pasatuko gara. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Kontrako botoak. Auzoak ez, Usansolo Herria ez, Alderdi Sozialista bai, EAJ bai, EH Bildu ez, beraz ez da mozioa onartzen. Zazpigarren puntua, 151/2026 espedientea, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloaren aplikazioa 2025 ekitaldian aurreikustutako kexen berri ematea. Expediente 151-2026, dar cuenta de las quejas presentadas en el ejercicio 2025 en aplicación del protocolo para la garantía de los derechos lingüísticos de la ciudadanía. Zortzigarrena, 6441/2025 espedientea, Usansoloko kudeaketa gomendioaren gastuen 2025eko laugarren hiruhilekoaren likidazioaren txostenaren berri ematea. Expediente 6441-2025, dar cuenta del informe de la liquidación del cuarto trimestre de 2025 de los gastos de la encomienda de gestión de Usansolo. Bederatzigarrena, 2026ko urtarrilaren 21etik otsailaren 17 arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictados desde el 21 de enero hasta el 17 de febrero de 2026. Eta hamargarren puntua, galderak eta eskaerak, ruegos y preguntas. Galderarik, erregurik, Ainhoa, besterik? Ez. Bueno, Maite, yo simplemente te rogaría de verdad que cuando, quiero decir, para nosotros acordar no pasa por atacar. Quiero decir, ya lo sabe Víctor y lo sabemos nosotros como oposición. La mayoría de las veces, por no decir el 99,9 de las veces, se mete en las mociones y no tenemos ningún tipo de respuesta por vuestra parte, hasta que no se llega muchas veces a este pleno. Si se toma la iniciativa, mal. Si se toma tarde, tampoco se hace cuando vosotros queréis. Hombre, se ha tomado desde ayer para ver si podíamos acordar algo ante vuestra falta de contacto. Ainhoa, Ainhoa, ez Sin da más, el ruego es ese. Barkatu, ez da eztabaida bat. Ez, hori ez da erregu bat. Hori da eztabaida bat sortzea. Eta ez da lehenengo aldia egiten duzuna, mesedez. Vale. Asier, isildu mesedez. Orduan, listo, holan itxiko dugu, bale? Venga. Ba, amaitutzat emango dugu osoko bilkura eta gero publikotik galderarik balego, oraintxe erantzungo zue. Emateko dugu kamera.